Kristina Enea parkean hasi dugu ibilbidea. Zuhaitz hau da gure lehen geltokia. Jinko Biloba du izena, Asierra da jatorriz, eta esaten dutenez, bere azala aukituta energia jasotzen da. Parkea mugatzen duen hesia ere landare formako altxorrez josita dago. Garoak, untzak eta goroldioak kolonizatu dute. Egiako lurpeko pasabidean, argien inguruan, animalia txikiak ikusten ditugu. Armi-armak eta altxoak lasai-lasai bizi dira hemen. Bizitza edozein lekutan hasi daitekela, ez? Orduan ikusten dugu edozein lekutan, harrietan, arroketan, etxe bizitza batean hortan, ez? Orduan, hori da, hortaz, ohartzea, fijatzea, ez? Maria Kristina Zubia zeharkatu eta San Bartolomeko esira heldu gara. Bizi-bizi dago. Harrien artean, pikondo bat deskubritu dugu, harrigarria. Eta egunero pasatzen gara eta bai ikusten dituzu hor hostoak edo landareak edo badaudela, baina ez nekin nahi bez pikondorik zegoenik. Toki txiki batean hainbeste landare desberdinak eta zuhaitz. Amaitu da gure ibilaldia, orain badakigu, hiria naturaren adierazpenez josita dagoela eta horiek ikusteko arretaz begiratu baino ez dugula egin behar.